proiektu hau losatu ziguten zuzendaritzatik gaztelekukoak zuzendaritzarekin kontaktuan ipini zirelako eta guk ba oso positibotzat hartu genuenez, ba martxan ipini genuen. Es un taller de creación colectiva de historias en euskera y su principal objetivo es realizar un acercamiento positivo de la lengua a los alumnos y a las alumnas. De manera, aunque sea indirecta, también se pretende fomentar la lectura en general y en el idioma vasco en particular. Ipuina sortzeaz gain, landu egiten dira hainbat gauza gehiago, bai? Lantzen da, pues hori, elkarrekin, adostearen teknikak, estrategiak, talde lana, bai? Eta, bueno, pues ipuina sortzeko ematen zaie olako ipuin herrikoien eskema, bai? Betikoak. Iruzatiak eta zeintzuk agertzen diren pertsonaiak, laguntzaileak, objektu magikoak, gero etzaiak, borroka dagoela, eta horren arabera, gero eskema argi daukatela, pues gero talde bakoitzak sortzen du bere istorioa. Eta oso polita izaten da ikustean nola pues oso historio desberdinak agertzen direla, nahiz eta eskema berbera izan. No tienen una temática concreta, aunque sí que aparecen en diferentes ocasiones, pues bueno, cuestiones relacionadas mucho con la convivencia, con la discriminación del diferente, con todo este tipo de problemáticas que se pueden dar y que los niños y las niñas viven en su día a día. Se veía que había material suficiente como para trabajar aspectos relacionados con los valores. Todo proiektu honen gauzaik garrantzitsunetariko badala, euskara lantzia, beraiek guztia euskara ez dela bakarrikan ikasgelan erabiltzen duen hizkuntza, baizik eta gauza gehiago egin aldirela hizkuntza horretan, eta adibidez hemen egin dute bai idatzi, gero bai irakurri, eta baita sormena landu, ez? Sormena landu eta sormena landu euskaraz. Ordan guk uste dugu horrelako proiektuak gero eta gehiago egin beharko liratekeela, adibidez honelako auzo batean. Gala berezi hau antolatzen dugu, ze azkenik bere realitatez, bai, hau da egin dugun, bai, liburua, eta, bueno, ez badugu banatzen, ez dakigu nola moldatuko diren klasean, edo nola egingo duten, banatuko duten, edo ez dute banatuko, eta azkenean, bueno, hau da, beraiek egindako lana, eta hori, omenaldi bat merezi duenez, omenaldi hau egiten dugu, horretago gustatzen zaigu, ekimen berezi hau antolatzea, eta beraiek, bueno, izarrak direnez, egileak, bai, idazleak direnez, bai, beraiei, garrantzi daukat. Gaina, azpimarratzen da ere, talde lanean egin dutela, hainbat ez direla talde bat bakarrik agertzen, baizik eta talde asko izan direla eta denen artean egin dutela gauza polit bat. Azken eredua, hor talde lanarena, liburu bat bakarrik ipuin batekin nahiko triste izango zen, hemen eskola guztiaren lana hemen agertzen dela. Las ilustraciones del cuento son todo realizaciones de los propios niños y niñas. En todos los cuentos hay unos dibujos y unas ilustraciones que han hecho alguno de los alumnos y la portada está hecha a base de recortes de todos y cada uno de los críos que han participado.